Sintzan noin dela 5 urte o 6 urten, ere koinatuak erosizun longboard bat, nik apenas enun izautzen, txikitatik eskiatzen nun daola, patinetian pixkat ibili nintzen, dana bezala, iserita, aldapa bera. Eta, ikusi nion longboarda, hasi nintzen bideo batzuk ikusten, tipo batzuk Austrian da izan, aldapa bera botatzen, Mentizko karreteratikan, engantzau. Disziplinak daudenak dira, eslaloma, dala konoak jarri karretera batean eta behaien artetikan pasa, downhill dala mendiko portuetako karreteratikan aldapa bera jetxi, azkar, trazatzen, lineak hartzen, gero, gehien bat dago, hori dago, mundu honetan longboardeko. Kaletikan ibili, cruising ditzen diote, da kaletikan ibili, janotan, bidegorritatikan, aldapa txikiak hartzen. Aldan lekuen ez, azkenean hau ilegala da, ezin da ibili, karreteretatik patinekin, zatik ez dago homologatuta, jendeak ez du kirola bizautzen, orduan oso zaila da, jendeak azertatzea kirola, eta orduan, aldan lekutan. Uten galeku batea, trafiko gutxi balin badago, hor botatzen naiz, polizia etortzen bada, saiatzen zea ondo ematen baiekin, arrazoia daukate, pixkanaka lortu du ere gure lekua aurkitzea, ez, karreteratan. Daude freerideak, diala karreterak izten dituzte, protegiten dira koltsonetakin da hori, eta hor ez dago kotxeikan, permisoa daude, eta hori biltzen geha. Eta egon geha, udaletxetan, eskatzen gure lekua berdegula ere bai, kirola dalako, eta ona dalako jendeantzako kirola egitea. Azkenean gustatzen dizun kirola ganez, egiten dezun aldezun guztitan. Inkluso hori egiten badu, inkluso neguan, elurra balin badago, eguraldi txarrekin ere egiten dezu. Orduan, itearekin zure hankako lortzen dituzu eta fondo fisikoa lortzen duzu. Ibiltzen gan abiaduratan azkenean 70, 80, 100 kilometro orduko abiaduratan, behar duzun materiala ona da, orduan. Ganestia da, eta segun ze abiaduratan azkenean, ibiltzen gira olako kaskoekin, larruzko trajeak emate ditugu, protezioak, belaunetan, eta hola. Eta, segun ze abiaduratan ez da oso arriskutsua izaten. Abiador eskotan ibiltzen zanean, sorbaldak atera, belaunak, nire estatu batuetan bezala, banka izorratu nula. Egon dira, akzidenteak egoten dira. Eta gero ja, karretera irekien egiten danean hau, ilegala danez, kriston kontu zibili bar dugu, walkie-talkieekin ibiltzen geha, beti kotxeak kontrolatzen, pertsona bat aurretikan, kotxe batean, abisatzen, zer datorren, zer ez datorren. Baina, ez dira hainbeste egoten, hainbeste akzidente egoten azkenean. Estatu Batuetan eta Kanadan egon geha, hilabete bat egon geha, egon ginen urte guztia prestatzen, lehen urtean ere 2008an egon ginen, Estatu Batuetan, Maryhillen, Washingtonen, eta, lehen urtean egon ginen, pasada bada, a lo americano, a lo grande, kriston karrera, eta urte honetan ere, egon geha hilabete guzti bat. Zorte txarronkin nun, hanka izorratu nun, bosgarren nunean, eta egon nintzen 25 egun, muletekin Estatu Batuak eta Kanada ikusten, patinatu gabe. Lehen ere badaude karrerak. Egoten dira freerideak, izaten dela karretera bat izten dute permisoekin, dana protegitzen da, kotxeak ez daude, eta han ibiltzen gira, horrez daude karrerak, ez da denborak, ez da ezerrez, bakarri da lagunekin jetxi, azkenean gehiena gustatzen zaiguna hori da, zatikan ez dago presiorikan ez. Azkenean lagun arteko gauza da, familia txiki bat gira azkenean, baina beti dago hor pik esan horiek ez, baina hemen karrera batzuk daude, egon da Erandiokoa, egon da Laredokoa, egon ginala urte honetan, eta pixkanaka gero eta karrera gehiago daude, eta gero eta freeride gehiago. Azkenean jendeak izagutzen du eta azeptazio gehiago. Horrela neukitzen dugu jendeakin, beti tokatzen daizu norbait ez, zu ez diozu molestatzen, zertarako. Jendeantzako zaila da ulertzea, patinetekin aldapa bera. Eroa zaude, urte asko daramatzagu, kontrolatzen dugu. Bizikleta bezain ondo juten geha, moto bat bezain ondo juten geha, nahiz eta kostatu hori sinistea ez. Eta tokatzen zaizu beti norbait, bere kotxeakin zure gana juten dela, pitoari ematen, eta ez ez ulertzen, ez jode. Ez dizut molestatu, eta zua izan niri arriskuan jartzen. Niri utzi niri kaminoa egiten, eta zu segi, ez. Azkenean rabia asarretzen zera pixka da, eske zaila da. Kirol bat ez dela asko izautzen eta pixkanaka jumardu lortzen hori jendeak ikustea, kirola ariak ehala, ziklista bezala, Tour de Francia batean, ez dugula diru irabazten, gure afizioa dela baina. Buruarekin egiten dugula kirola hau.
jende pila bat izautzen, leku pila bat izagutzen, kultura pila bat ezagutzen, pasada da. Ez da bakarrikan patinatzea, ez? Azkenean, kirol txiki bat da, jendeak ez izautzen, orduan asko apoiatzen gara gure artean, eta basta da pertsona batekin ikustea patin batekin dagoela gerturatzeko, ez? Patin bat. Hor dago konexio bat, konexio oso polita, gure jende guztian artean, oso rollo dago.